Zein izan ziren zure lehenengo mugikorraren marka eta modeloa? Hogei urte baino gehiago badituzu, ziurrenez, hauetako bat izango duzu gogoan. Edo sakelan oraindik agian. Telefono horiek guztiek oso antzeko ezaugarriak zituzten. Pantaila txikia, kalitate eskaseko kamerak. Funtzio nagusiak ziren deiak egitea eta SMS-ak idaztea. WhatsAppik eta horrelakorik ez zegoen oraindik. Hogei urtetik beherakoa bazara ordea, mugikor hauek museoko piezak baino ez zaizkizu irudituko. Zure lehenengo aparailua honelakoren bat izango da. Tramankulu arkaiko haietatik gaurko aparailu modernuetara 10-15 urte baino ez dira joan. Eta iraultza teknologiko hori ez da telefoniaren esparrura mugatu. Aldaketa orokorra izan da, eta alor gehienetara zabaldu da oso denbora laburrean. Teknologia lasterketa zoro hori ikusita, nora iritsiko gara hurrengo hamarkadetan? Nola biziko gara urruti egira jo gabe 2050 urtean? Eta 2050ean 10.000 milioi lagun inguru biziko gara lurrean. Horien guztien 170 hiriguneetan. Zenbat eta biztanle gehiago, orduan eta handiagoa izango da elikagaien beharra. Ikertzaile batzuen ustetan, hazkunde horretarako elikadura ziurtatzeko Brasilen tamainako lur eremua beharko litzateke. Baina arazo bat dago. Dagoeneko, erein daiteken lur azalaren 180 lantzen ari da gure planetan. Arazo horri erantzuteko, nekazaritza modu berriak bilatzeari ekin zaio. Horietako batzuk benetan berritzaileak. Baliteke esaterako, 2050 urtean, nekazaritza, hozkailua, telebista edo ohea bezain gertu egotea zugandik, non eta zure etxean bertan. Nekazaritza vertikala ez da ideia berria, baina gero eta serioago hartzen ari da azken urteotan. Ideia litzateke etxean bertan denetarik egin daitekeen eraikinak egitea. Bizi, lan egin, behar dituzun fruituak eta barazkiak erein. Nekazaritza mota horretarako erabiliko genukeen teknologiak hidroponia edo aeroponia izango lirateke. Landareak lurra erabili gabe ereina ahal izateko. Ziurrenez, inoizko tendentzia teknologikorik polemikoenetako bat izango da. Baina mikrotxipen ezarpena erabiltzen hasia da dagoeneko, eta baliteke 2050erako gutariko bakoitzak horrelakoren bat eramatea geure gorputzean inplantatuta. Teknologia horren aldeko aditu batzuen arabera, mikrotxipen ezarpena oso onuragarria izango litzateke gizadiarentzat. Horien ustez, mikrotxipek ahalbidetuko lukete besteak beste, geolokalizazioa denbora errealen egitea, pasaportea, bankutxartelak eta antzeko dokumentu fisikoen desagerpena, eta bar. Beste aldetik, biosentsore bat ere izango lukete, medikuntzaren alorrean erabiltzeko. Oraingoz, Estatu Batuetan herritar guztiek mikrotxip bat ezarri behar dutela dioen legea onartu da. Gobernu erakundeek biztanleria monitorizatu ahal izateko, segurtasuna aitzakia hartuta. Dena dela, jende asko agertu da dekretu horren aurka,
pribatutasunaren eta askatasunaren aurka doalako, eta ez dutelako begionez ikusten eskubide horiek gobernu boteretsuen esku uztea. Horien benetako asmoak zein diren argi izan gabe. Gaur egun badira gure artean hainbat laguntzaile virtual. Appleen Siri, Googleen Assistant, Amazonen Alexa, Microsoften Cortana. Teknologia mota hau lehenengo urratsak egiten ari dela esan genezake, baina luze gabe aurrera pauso handiak izatea espero da. Hurrengo urteotako egitekoa adimen artifiziala robotikarekin integratzea izango da, aukera behar beste lekuetaraino zabalduz. Horrela, edonoiz eta edonon gurekin egon daitezkeen laguntzaile virtualak izango ditugu. Teknologia horrek ahalik eta datu gehien lortuko ditu edozein pertsonaren gandik. Gure agendak goitik behera ezagutuko ditu, zergatik sentitzen garen modu batean ala bestean jakingo du, eta beste hainbat kontu. Teknologia iraultzailea izango da, eta batzuen ustez oso lagungarria. Autoilarak, istripuak, gaixotasunak eta abar aurreikusten lagunduko baitigu. Hala ere, bi ahoko armatzat ere jotzen du hainbatek. Izan ere, zerbitzari horiek izango duten informazioa izugarria izango da, eta horrek pertsonen kontrola saietxezin bilakatuko du. Zalantzarik gabe, automobilgintzak aurrerapen handiak bizi izan ditu azken hamarkadetan. Teknologia mugikorraren eta GPS geolokalizazio sistemen ezarpenei esker, gero eta aurreratuagoak dira gidatzen ditugun autoak. Alde handia dago gaurko modelo berrien eta duela 30 urtekoen artean. Baina alde hori txiki gera daiteke hurrengo hamarkadetan. Ziurrenez, 20 urte barrurako, ez da geratuko energia iturri gisa petrolioa erabiltzen duen autorik. Denek izango dituzte motor elektrikoak, bateriek eta pilek elikaturik. Beste aldaketa garrantzitsu bat gidatze autonomoa izango da. Horrek giza erroreengatiko istripuak erabat gutxituko ditu. Badirudi beraz, 2050ko autoak askoz ere garbiagoak, seguruagoak, eraginkorragoak eta jasangarriagoak izango direla. Zientzialarien arabera, 4 gradu zentigradu igo da batezbesteko temperatura industrializazioaren hasieratik gaur egunera. Horren arrazoi nagusia atmosferarantz etengabe bidaltzen dugun CO2 izan da. Horrela jarraituz gero, 2050erako beste 3 gradu egin lezake gora planetaren batezbesteko temperaturak. Horrek basamortu bilakalitzake gaur egun emankorrak diren lursail asko. Itsasmailak ere gora egin lezake, glaziarren desizoztearen ondorioz, eta muturreko fenomeno meteorologikoak gero eta ohikoagoak izan litezke. Horrelakoa izan daiteke mendearen erdialdean aurkituko dugu eguraldia. Eta ziurrenez, ezer gutxi egin ahal izango da bide hori aldatzeko, neurri zorrotzak hartzen hasten ez bagara behintzat.